nik uste hortik hasi behar deula. De hecho, heldu guztiak eta batez ere gaztetxuak edo aurrak inguruan dazkaun pertsonak eredu gara, haien eredu gara, eta hezkuntzako beste arlo guztietan bezala, hemen ere guri behira dazkaun ume eta gazte horiek, ez? Nik uste oso garrantzitsu dela bakoitzak hausnarketa bat itia eta ikustia gunian zehar zenbat nola zertarako erabiltzen du teknologia. Ni ez nago teknologian kontra ez da gutxiago, nago erabilera oker baten kontra. Eta hor dago fokoa hor jarri behar dugu, ez? Erabilera hortan. Saiatu alik eta onduen iten. Gauian, logelan, mugikorra ez ukitzia, oso importantia da. Bakoitzan osasunantzako, eta baita ere, gure txikiek ikusten badute gurasoak oheratzeko orduan mobilak egiten dutela, gauza normala ez la joko dute. Orduan, beraien mugikorrak abenen dut tabletarekin, hori era natural baten ditut eta oso kaltegarria da. Bai da egia baita ere, gurasoa garela, txingurri batzu garela, monstro handi honen barruan, baina gauzak egin daitezke. Kaixo Ainara, kaixo saioa, eskerrik asko etortzeagatik. Eta pixka bat ja elkarrizketan sartzeko, noiz eta nola sortu zen Goitiburua? Bai, gu LHSiko ikasleen gurasoak gara, eta iazko ikasturtean, 2022-2023an, ikasturte amaieran, institutotik Bordariko gurasoei gonbidapena luzatu zitzaigun, Miren Ros adituak emango zuen hitzaldi bat gazteak eta pantaiak izenekoa bertaratzeko. Han bildu ginen, guraso desente egon ginen egun hartan, eta Mirenek emandako datuak nahiko beldurgarriak ziren. Objektiboki hitz egiten dauzkagun adikzioak mugikorrarekiko batez ere. Eta gero estadistika batzuk eman zizkigun, nerabek zera bilera egiten duten mugikorrarekin. Eta hor ni adibidez, gehien kezkatu ninduen datua izan zen zertarako erabiltzen duten, 158 gaizki gogoratzen ez badut, lagunak egiteko erabiltzen dute mugikorra. Argi dago, teknologia gaur egun gure bizitzen parte dela, eta gu ez gaude horren aurka, ez? Osea, baina ikasi behar dugu, berarekin bizitzen, berarekin lan egiten, eta orduan, arazoa ez da bakarrik nerabeena. Arazoa gizarte guziarena da. Nerabe horiek azkenean, erreferente bezala gurasoak edo familiak edo helduak Gu gera, argi dago. Miren Rosen dokumentazioa begiratu pixka bat, eta berak bai esaten du, soluzioak integrala izan behar duela ere, bai, ez? Guztiz. Gizarteak ahalik eta gehien saretu behar dela, eta hori, soluzioak integrala izan behar duela. Bai, eta hori da gure helburu nagusienetako bat, ez? Adibidez, Hondarribi mailan denak batera jun gaitezela, eta aurrek jasotzen duten formakuntza denek berdina jaso dezatela. Ikastetxe guztietan. Hori da, bai. Orduan hor ja gure plangintza moduko bat egin genuen, hortik atera zen gabonetan, sare sozialetan zabaldu zen bideo bat Hondarribiko udalak eta bai arraunlariak arraun elkartekoak lagundu zigutenak. Gero pegatina batzuk ere zabaldu dira komertzio, ostalaritza. Bai, ekimen horrek gaina, ikusten da, denda desentetan badagoela, eta izan du eragina, ez? Hondarribin lortu deguna izan da, bai udala, bai familiak, bai ikastetxeak eta komertzioak elkarrekin lan egitea. Eta hori erraztu du horrelako ekimenak pegatinarena esate baterako funtzionatzea. Komertzioetako pertsonek helarazi digute funtzionatzen ari dela eta erabilera bat izaten ari dela. Prestutasuna erakutsi zuten hasieratik. Eta, igual jende batek ez daki oso ondo zertan den. Zergaitik ematen zaie mugikorra edo smartphonea umei hain azkar. Askotan umeak
alde batera ez gelditzeagaitik, eta baita ere familien lasaitasunerako kontrolpean izateko gure seme-alabak, ez? Eta era honetan lortzen duguna da umeak edozein momentutan arazorik balin badauka, pegatina berdea ikusten duen komertzio lokal edo establezimendu publikoetan, bertatik utziko diotela familiari dei bat egiten. Eta horrela saiesten ari gara, orokorrean erabiltzen dugun aitzakia murriztea, ez? Gaur egungo 12-14 urteko ume batzuk ez dutela smartphone baten beharrik, ez? Ze horren arira, gero, zenbat arazo daude. Oraindik beraiek ez daude prest horrelako bomba bat edo tresna bat eskutan edukitzeko, ez? Zer ez da bakarrik smartphone bat? Ni beti esaten dut, ez? Mobileko lehenengo pantailara desblokeatzen duenean, 8ko basuluan sartzen ari garen zuzenean. Zergatik, pantaila hori bera, interneten sartu aurretik ere, diseinatuta dago gure arreta erakartzeko, erakargarri izateko, notifikazioak espaitu duken hortxe dazkao, guri deitzen, erabaten. Baina interneten sartzen zarenean, sare sozialetan sartzen zarenean, danago diseinatuta gure arreta mantentzeko. Eta esaztu, internetek badakila gutariko bakoitzari ze gustatzen zaigun, eta nola erakarri gutariko bakoitzari gure arreta. Orduan, hori ondo erabiltzea oso zaila da. Gu heldu bezala askotan zaila egiten zaigu, ez erortzea menpekotasun da engantxe eta era automatiko hortan, apentzau gaztetxo horiek oraindik bere garuna garatzeke erakaben gaztetxo horientzako oso zaila da, bere ikonderabiltzea. Imposiblea da. Adibidez, nik beti aipatzen dituan bi ara honetako garrantzitsua dianak, askok eta asko egiten dute, baina oraindik ere badago jendia egiten ez duna. Bata da gauean logelan mugikorra ez edukitzea, logelatik kanpo edukitzea mugikor hori, oso importantea da. Bakoitzan osasunantzako, eta baita ere gure txikiek ikusten badute gurasoak oheratzeko orduan mobilak egiten dutela, gauza normala ez la joko dute, orduan beraien mugikorra dakabenen edo tabletarekin, hori era natural baten ditut eta oso kaltegarria da. Gazte eta asko daude, ordu oso gutxi loiten dituzten. Beste bat, orduetan, mobila fuera, maitikan, isilpian edo beste leku baten jarri. Uste eta garrantzitsua dela, inoiz baino gehiago, guraso eta semearen arteko komunikazio hori eta nik usteko orduak momentu ona diela hortarako. Presente egoteko, berarekin hitz egiteko eta egoteko. Notifikazioak kendu, isilpian jarri, beti gomendatzen eta asteburu detox bat praktikatzea, kentzia, mobila, asteburuetan ez dut erabiliko, etxean utzikoet. Eta sentitu, norbera bere gorputzian, zenbat izan ematen dezu eskoa potxikora, ostras, hau behiratu behar, ez dakat mobila. Nik uste, olako esperimentuak oso positiboa dela, eta mobil gara bizi daitekela. Eta esperientziak esaten dit, gurasoak elkartzen baldin bagara gauza asko egin daitezkela. Eta esan behar dakat emaitzak oso onak diala. Hau da, aldaketa bat egonda, kontzientziazio aldaketa bat ere egonda, nik ikastetxe ezberdinetan ikaslekin laketa intedet eta familiekin. Eta beste kontzientzia maila bat badago. Mila esker berri da. Bale, zuei. Bueno, guk Gabonak aurretik dekalogo bat partekatu genuen sare sozialetatik eta bertan gutxi gora bera labur biltzeko esaten genuena da familiak garela eredu eta ezin degula alde batera utzi gaia eta ez ibartzaiela informazioa eskaini bartzaiela gure seme-alabei. Gomendioa zen mugikorra ematen balin bazaie, kontratu bat egitea gure seme-alabeekin, ordutegia eta erabilera hori zehazteko. Eta ez dadila izan, mugikorrarekin zaude eta zure logelan sartzen zara. Ez egon dadila toki komun bat, jakitea jarraipen bat izatea azken finean. Bueno, eta zuen artean saretze hori badago ere bai, ez? Esan nahi dute Hondarribik badauka goitiburua, baina beste herri batzuetan ere badago. Eta zuen artean ere badago komunikazioa eta igual ekimenak elkar banatu edo esperientzia trukatu edo, ez? Ez dakiz nola... Bai, badago. Gipuzkoa mailan Altxaburua ekimen bezala sortuta dago. Eta horren barnean gaude oraintxe bertan 53 udalerri. Gipuzkoako 53 udalerri. Bai.
Orain dela hilabete bat gutxi gora bera, topaketa bat egintzan Donostin, egian, eta orain ekainak 15ean Usurbilen egingo da hurrengo topaketa. Eta bueno, hor da pixka bat, forma ematen ari zaio guzti honi, denak hildo beretik jun gaitezen, informazioa banatzen danean, denentzako berdina izan dadila, web orrialde bat, bueno, pixka bat... Antolaketa. Zuen artean ere, informazioa eta esperientziak eta herri desberdinetan egon diren ekimenak igual trasladatu daitezkela herri batetik bestera ere. Eta batek martxan jartzen duen ekimen bat, nola jarri duzue, zer egin duzue, zer banatu duzue, zeinekin pixka bat informazio trukaketa denei ondo datorkigula hasiera batean, ez? Martxan jartzen garenean. Ekimenak badituzue aurrera begira ere edo zeintzuk dira? Bueno, lehen esan dugun bezala, udalarekin elkarlanean gaudenez, beraiekin bildu ginenean eskatu zitzaien formakuntza desberdinak, bai ikasleentzako eta baita beraien familientzako. Orain ekainean, 6. mailako herriko ikasle guztiek formakuntza bat jasoko dute 2 saioetakoa, Miren Rosen eskutik, eta ondoren beste saio bat egingo da familia guzti horiekin, feedbacka izateko, jasotako datuak helarazteko eta informazioa edo pauso batzuk guri ere emateko. Osea, ez da egingo bakarrik ikasleekin gurasoekin ere egingo da, ez? Baina, denbora da, eskerrak etortzeagatik, eta, pixka bat goiti burua jakin dezatela entzuten gaituztenok lanean ari zaretela, eta pixka bat esan non elkartzen zareten, zuen kontaktua zein den... Normalean hilabetean behin elkartzen gara, institutoan uzten digute gela bat bertan biltzeko, eta hurrengo bilera ekainaren 17an egingo dugu, arratsaldeko 5etan, norbait hurbildu nahi badu, eta era berean, gure korreoa gotxiburua@gmail.com, norbaitek mezurik bidali nahi badu, informazioa edo parte hartu nahi duelako, o proposamen bat egin, ongi etorria izango da. Eta elkarrekin urrutiago iritsiko gara. Seguru baietz. Eskerrik asko saioa, eskerrik asko Ainara, eta eskerrik asko. Hurrengo batetan egongo gara. Eskerrik asko.